Geltoki, Iruñako autobus geltoki zaharrean dagoen proiektua da. Ekonomia solidarioa elikadura burujabetza eta kultura alternatibo bat bultzatzen duen espazioa da. Denda batekin eta taberna batekin ere. Urte bete zituen ekainan, ireki zenetik, eta hemen, gure espazioa udalarena da, udalak enkantera atera zuen, hor badago Iruña geltoki izeneko elkarte bat. Elkarte horren barruan Reas Nafarroa, ekonomia solidaria dago, ekonomia solidarioen sarea, CEPAEL, produktu ekologikoak regulatzen dituen entitatea da, Traperos de Emaús, Alimentos Artesanos, elikadura artisauen elkartea, eta N sindikatua, horiek sozio moduan, eta gero langileak kooperatibista da. Momentu honetan 13 langile gaude, 3 arloretan banatuak, eta gero esan beharra dago, bai tabernan, bai dendan, lan egiten dugula produktu ekologikoekin, sasoikoekin, bertako ekoizlenak, eta bestela ere bidezko merkataritzako produktuak ditugu, ekologikoak. Eta gero, kultur jarduera desente egiten ditugu, urte osoan zehar, udan egia da saiago dagoela, baina alde batetik erakusketak, beste espazio batetara iritsi ezin diren artista guztientzako espazioa da, alde batetik hori erakusketak, baina gero kontzertuak egiten ditugu, gastro-showak, dastaketak, liburu aurkezpenak, eta egia da diferentziatzen gaituenetako gauza bat badela elikadurarekin zer ikusi duten kultur jarduerak egiten ditugula. Guretzako oso garrantzitsua da, eskuetan edo jaten ditugun produktu horien atzean nor dagoen jakitea, eta nondik datozen eta zergatik erabaki zuten ez dutena egitea.
Bueno, takila honetan eta beste 3 takiletan erakusketa ezberdinak egoten dira normalean, hilabete bati goten dute gutxi gora bera. Eta, astelehen honetan, Mustu Berriren erakusketa hau, Teresa Montesen kuadroak dira. Batzutan argazkiak izaten dira, batzutan eskulturak egon izan dira, baina oraingoan Mujeres Empoderadas izeneko erakusketa daukagu, emakumeen inguruko kuadroak, eta Teresak kolaboratzen du Ama Maite kolektiboarekin, ONG-arekin, eta hemendik saldutako kuadroen diru guztiak edo benefizio guztiak joango dira ONG horretarako. Eta hauetik dituzte proiektu ezberdinak Afrikan eta hauekin utanen dituzte eta dirua joan. Urte hauetan lortu dugu proiektu bezala kontsolidatzea, ez? 3 arloak, bai taberna, bai denda, bai kultur espazioa. Denda ez da itxi, pandemia garaian, eta hor hartu gara bezero gehiago lortu ditugula, jendeak pixka bat kontzientzia hartu du, ez? Bertako produktuak kontsumitu behar direla, bertako ekoizlenak, bertako denetan, eta alde horretatik oso kontentu gaude. Tabernan ere, iria daukagunean behintzat bezero dexente etortzen ez dugu eta baditugu bezera badakiten nora datuzen azertara datozen eta oso harrera ona, oso kontentu eta kultur jardueretan ere bai, kultur jarduerak ere inskripzio epea ireki orduko jarduera asko showak eta 24 minututan normalean egiten dira eta forma betetzen dugu. Alde horretik oso kontentu dago.
Bueno, hori oso kontentu gaude, jendeak eta kontzientzia gehiago daukalako, eta betenak dituzelako, jakinda zer erosiko duen, horrela den, eta egia da, jende asko izten ari direla, pandemiagatik agian gehiago, baina aurretik ere ez, azkenean makroproiektu horiek edo Corte Inglesa dela edo Morea dela edo, negozio txikiak azkenean ezin duten kompetentziarik egin askotan, baina geltoki badator erakustera posible dela. Noski baietz, gure margenak txikiagoak dira, baina nahi izatekotan eta ekonomia solidariaren behan behintzat ez palin baduzu mila eta etekin atera nahi posible da. Eta gu behintzat animatzen dugu jendeak apostu egitea eta bertan dena bultzatzea eta sortzea. Eta bazter batean aurkitzen da. Gauaren pareta ez fraiatu duzu. Hamazazpi urteak hamazazpi zuri dira Ezekiel, mingotzaren merkromina Ezekiel, ibar labut bazara, ari xingle bazara.